Urtarrilaren amabian Bilboko kalea zeharkatu zituen herri mobilizazioa eta azken hilabete hauetan gobernuen espetxe politika bere muturrera eramatearen ondorioz, bizia galdu duten Angel Figueroa Fernandez eta Xabier López Peña herritarren eriotzak sorturiko egonezin kezka eta bidegabekeria kontutan hartuta, hemen bildugaren alkateok bi helbururekin gatoz. Batetik, Espainiar eta Frantziar estatuek darabilten espetxe eredua salatzea, eta bestetik, alderdi zein instituzioei blokeo eta estrategia honen aurrean posiziona daitezen eskatzea. Egun, badira oraindi osoa oso gaixorik eta kartzelan jarraitzen duten presoak, amabost euskal herrita arrain zuzen ere jakin badakigu, kartzela bere egitura fizikoagatik, arautegiagatik, politika berezitu eta osasun asistentzia eza edo urriagatik gaixotasun larri bat ratatzeko lekua ez dela. Egoera honek, beren egoera fisikoa eta bere senitartekoen ezinegona okertu eta areagotzen du. Pertsona gisa eta preso gisa zortza izkien eskubideak ukatuz. Eskubide hauek naziarteko zein estatu Espainiarreko araudi zuzenbidearen prinzipio eta giza eskubideen aldeko aldarrikapenek gaixotasun larri eta sendaezinak dituzten pertsona preso guztien eskubideak errespetatzeko beharra adierazten dute. Hori horrela, jendartearen justizia eskaerari erantzun nahian, gure herrietako alkate garenez eta herritarrak babesteko bete beharra sentitzen dugunez, ekimen berri bat martxan jartzea adostu dugu hemen bildu garenok. Ondorioz, haue dira alkateen batzordeak, instituzio eta alderdi ezberdinei egiten dizkien eskaerak. Estatu Espainiar eta Frantziarrari blokeo politika hauekin amai dezatela eskatzen diegu. Gaixotasun larria dituzten preso guztiak askatzeko, Xavier eta Angelen eriotza bezalako tragediak errepika ez daitezen. Estatuei, Euskal preso eskubideak errespetatzeko arduraz joka dezatela eskatzen diegu posizio imobilistak alde batera utzi eta erresoluzio fase batean murgil daitezen. Elburuak, preso gaixoak ateratzeko urratxak eman eta kompromisoa mai gainean jartzea. Indarrean dagoen legea betetzeko aldarrikapena egitea, eta gaixotasun larri eta senda ezina dituzten presoentzat baldintzapeko askatasuna eskatzea. Horretarako kontaktu erronda bat egingo dugula helarazi nahi dizuegu, irakurketa hau konpartitu eta eman beharreko pausoak zehaztu asmoz. Pausoak emateko garaia da. Gatazkaren konponbideak denon implikazio zuzena eskatzen du. Eldutasun politikoa erakusteko garaia da.